aitaren eta semearen eta espiritu santuaren izenean. Amen. Jauna, zuekin. Eta zure espirituarekin. Sendibideok, aitor ditzagun humiltasunez, gure pekatuak, misterio santuak behar bezala ospatuak izateko. Erruki, jauna. Erruki, jauna. Kristo, erruki. Kristo, erruki. Erruki, jauna. Erruki, jauna. Erruki, dakigula, jainko guzti zantzua, eta gure pekatuak barkaturik eraman gaitzala betiko bizitzara. Amen. Egin bezagun otoiz, jainko ona, isur ezazu zure graziak gure bihotzetara, gehiagikerietatik bazter gaitezen, eta zure aginduei zintzo jarrai dezaiegun. Zure seme Jesu Kristo gure jaunaren bitartez, zure bide eta Espiritu Santuarekin, jainko eta errege bizi baita, gizaldi eta gizaldietan. Amen. Oseaz profetaren librutik, honela mintzo da jauna, itzultzaitezte Israel jauna gana zure jangoiko gana, zure gaiztak erigatik erori baizera, presta ez azue itzaldia eta itzultzaitezte jauna gana, esaiozue, ken ezaiguzu gaiztakariaren guztia eta honez hartu gara ez, Espainetako oparia, Asiriak ez gaitu salbatuko, ez gera zaldi zibiliko, gure eskutze ginei, ez diogu gehiago gure jainko esango. Zugan aukitzen du, umezurtzat errukia. Nik sendatuko ditut haien biurrekeriak eta bihotzez maitatuko ditut, naiz eta ez merezi. Alde egingo du, haien gardik nire asarreak. Intza bezala izango naiz Israel entzat, eta ilia bezala loratuko da, eta dertuna bezala sustatuko da. Kimu berria sortuko zazkio, eta arrene ederra olioaren bezalakoa izango da, eta arren usaila Libanokoaren antzekoa. Berriro arren itzalean atxelen duko dira garia eraingo dute, eta martiaren antzera loratuko dira. Eta arren itzena ona Libanoko arborena bezalakoa izango da. Efraim, zerra ajo bazaizkinei sasi jainkoak, nik erantzun eta begiratzen dio, zipres horregia naiz ni. Nere gati datorskizu aleak, norba jakintzu hau ulertzeko, nor burutzu hau ezagutzeko, zuzena dira jaunaren bideak eta hoietan dabiltza zintzoak, gaiztoa berriz erori egiten dira. Jaunak esana. Esanak zirik jauna. Zuke man jauna. Jesusek erantzun, hau da lehenengoa, entzun Israel jauna gure jangoikoa bakarra da. Maita ezazu jauna zure jangoikoa bihotz-bihotzez, gogo-gogoz, zure adimen osoz eta zure indar guztiz.
Bigarrena berriz, hau da, maita ezazu zure lagun urgoa, zure burua bezala. Ez da hauek baino agindu handiagorik. Idazlariak erantzun zion, ederki maisu, egia diozu, bakarra dela jauna, eta ez dela besterik. Eta hura, bihotz bihotzez, adimen osoz, eta indar guztiz maitatzea, eta lagun urkoa nor bere burua bezala maitatzea, erre opari eta eskaintza guztiak baino hobea dela. Zuzen erantzun zuela ikustean, honela esan zion Jesusek, ez zaude urruti jangoikoaren erreinutik, eta handik aurrera, ez zen ausartzen inor, ari ezer galdetzen. Jaunak, esana. Evangelioek ugertzera ematen digute, Jesusek zer olako jarrera ukitzen zuen jendearekiko. Eta ohartzen gara, Jesusek ez zuela sekulan halako generalizaziorik egiten. Guri batzutan gertatzen da zaigu talde bat, multzo bat, jende katalde konkretu bat halako prejuizio bat eduki dezakegu haiek direlata edo markatu ditzakegu edo baztertu. Giza mentalitatean diot. Baina ohartzen gara Jesusek ez zuela holakorik. Hau da, ez da pertsona bat farisea da badin bazen, Jesusek ez zuen inongo prejuiziorik bere kontra edo idazlaria balin bazen. Egia da, farisearen eta idazlarien gehiengoa Jesusen kontra zeudela. Jesusen etsai izan duzirela. Baina horrek ez du esan nahi Jesusek denak zaku berean sartzen zituenik. Baizik eta ohartzen gara bakoitzarekin tratu pertsonala ukitzen zuela. Eta naiz eta borondate honez edo borondate txarrez etorri, Jesusek denak hartzen zituen. Gaurkoan ikusi dugu idazlari batekin izandako elkarrizketa eta nola Jesusek estimatu zuen idazlari horrek emandako erantzuna zuzena izan duzelako. Hemos visto este escriba, que en general era más bien contrario a Jesús, esta conversación que tuvo con Jesús, esta pregunta que le hizo con buena intención, porque realmente en la época, vamos a decir, de Jesús, en el judaísmo, se ve en el Evangelio que había un problema con lo que podríamos decir la ley. Para ellos la ley tenía una importancia grandísima, y también para Jesús, pero no eran capaces, o da la impresión que no eran capaces, de ver cuáles normas son más importantes que otras. Evidentemente no todas las normas tienen el mismo rango. No es lo mismo, Jesús les quiere hacer ver, lavarse las manos que el amor al prójimo. No es lo mismo hacer inclinación con la cabeza para rezar que la importancia que tiene el no matar a una persona. No tiene el mismo rango y Jesús trata de hacerles ver cuáles son las normas más importantes. Y vemos que ellos estaban entendiendo que Jesús les transmitía eso, que no todas las normas están al mismo nivel. Ellos veían, ha roto el sábado, pero no se daban cuenta que la caridad, el ayudar a la persona que estaba sufriendo, estaba por encima del sábado, con lo cual no estaba rompiendo el sábado, sino haciendo aquello que era justo hacer en sábado. Es un poco lo que Jesús les quiere hacer entender. Y hoy cuando le pregunta a este escriba, ¿cuál es el mandamiento, cuál es la ley más importante de todas? Y Jesús ve que lo hace con buena intención. Y entonces le dice, el primero, escucha a Israel, el Señor, tu Dios, es el único, amarás a Dios con todo tu corazón, con toda tu alma y al prójimo como a ti mismo. Jesús muchas veces, de muchas maneras, nos ha dejado claro que eso es lo principal de la ley. Lo principal es el amor a Dios y el amor al prójimo. No quiere decir que solo no haya otras normas, pero esta es la principal. Y entonces él mismo le dice, es verdad que todo eso es mucho más importante que todas las ofrendas y sacrificios. Es algo que Jesús estaba transmitiendo, era más importante con qué voluntad, con qué caridad se hacía la ofrenda y el sacrificio que el mismo hecho concreto de sacrificio. Por eso Jesús había enseñado que aquella viuda que había echado una moneda pequeña, pero que era de lo que necesitaba para vivir, para otras personas más pobres, había dado mucho más que otros que estaban echando cantidades de monedas tremendas, que era lo que les sobraba. Por eso Jesús le da mucha importancia a con qué voluntad se hace.
Y este escriba lo estaba entendiendo. Por eso le dice, no estás lejos del reino de Dios. Estas palabras tan bonitas que le dice Jesús a ese escriba. Nosotros también le pedimos que no estemos lejos del reino de Dios. Eskatzen diogu Jesusi, gu ere jangoikoaren arrentik gertu bizi gaitezela. Eta egin ditzagun orain gure eskariak. Eskatu dugu, gaurko egun eta bereziki, Frantzisko gure aita santuaren alde. Aste honetan, 10 urte kumplitu dira gure aita santu izendatu zutenetik. Bere alde eskatzen dugu, jangoikoa bere indarra, bere argia, bere grazia eman dezaizkiola. Eska dezaiogun jaunari. Thank you.
santutasun guztiaren iturri. Santu egizkizu bada ogitarro hauek zu espiritua isuriz, Jesu Kristo gure jaunaren gorputz eta odol guretzat egin daitezen. Berak, saldu zutenean eta bere gogoz gurutzera zihoala, hori hartu eta eskerrak eman ez abietu zuen eta bere ikaslei eman zien esanez. Hartu zuen eta jan guztio kutatik, hau nire gorputza data zuentzat emango dena. Afalondoan berri kalizaturik, berri zene eskerrak emanez, bere ikaslei eman zien esanez. Hartza zuen eta edan guztio kutatik, hau nire odolaren kaliza data, itun berri eta betikoaren odola, zuentzat eta askorentzat bekatuak barkatzeko isuriko dena. Egiztu hau nire hori gari. Hau da, sinismenaren misterioa. Horregatik jauna, zure semearen eriotza eta biztuera gogoratuz, biziaren ogia eta salomenaren kaliza, eskaintzen dizkizugu zuri eskerrak emanez. Altarean zure sarbiltzari onartu deituzulako, eta apalik eskatzen dizugu Kristoren gorputz odolak hartzen ditugunok, Espiritu Santuak bat egin gaitzala. Gogoan izan jauna, mundu guztian zabaldurik dagoen zure eliza. Eramazu, maitasun osora Frantzisko gure ita santuarekin, Frantzisko gure hartzailearekin eta giz gizon guztiekin batean. Gogoan izan jauna, bizteko itxaropenean joan diren gure sendeak eta hildako guztiak. Arritzazu zure aurpegiaren argitan. Erruki zakizkindu arren, guk guztiok betiko bizitza iritsi dezagun. Jangoikoaren ama Maria Dolatsuarekin, San Jose, bere senarrarekin, apostolu santuekin eta gizaldi guztietan, zure adiskide izan diren santuekin, haiekin batean gure zezagun Jesu Kristo zure semearen bitartez. Honen bitartez, honekin eta honengan, zuri eta jangoiko guztiren horre Espiritu Santuarekin batean, oste eta hiltza guztiak izaldi eta gizaldi guztietan. Salbatzaileak, agindu eta erakutsi dugu jarraituz, bildur gabe esan dezagun. Gure eta zerrena zera, santu izan egitzure izan, eta bere egitzure erenua, egin bere egitzure nera zera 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 atera gaitza zu jauna gaitz guztietatik emain duzu pakea gure egunotan, zure erruki hori eskerkakitik garbi bizi daitezen eta estuarietan sendo betiko zorionaren itxaropenean Jesu Kristo gure salbatzailea noiz etorriko den zain gaudela. Jesu Kristo gure jauna, zuk esan da apostoluei pakea uzten dizuet nere pakea ematen. Begira zure elizaren sinismenari eta ez gure pekatuei, eta zure gogo bat enbezela, emaiozu elizari pakea, eman batasuna, errege bizi baizera gizaldi eta gizaldietan. Amen. Jaunaren pakea beti zuekin. Eta zure sinismenari. Emaiozue pakea. Jangoiko arrepintotxa, zuke zezen zuekin dugu pekatuan, errepintotxa. Hona hemen jangoikoaren bildotxa, hona munduko bekatuak entzen duena, zorion suak jatzen.
ezagun otoioz. Zure graziaren indarra sarberi jauna gure gorputzarimetan, orain sakramentu zartu deguna behin betiko oso osoan iritsi dezagun, Jesu Kristo gure jaunaren bitartez, jauntzuekin, edika zaitzatela, jainko guztiaduna egitar eta semiak eta espiritu santuak zoazte jaunaren bakean. Aingen!